Kaixo eta arratsaldeon gaurko itzaldira. Ez dakit ondo entzuten zaidan edo ez, ustez baietz, baina bueno, ondo entzuten ez baldin bada komentarioetan idatzi mesedez. Betiko moduan gaur bateren inguruen gu eta pixkat hitz egiten dugun gaiaren inguruan kezkak edo dudak baldin bazkazute, idatzi komentarioen atalean, eta noizan behin komentarioen atal hori begiratzen joango naiz, eta zuen zalantza horiek argitzen saiatuko naiz. Bestela, hitzaldiaren amaieran berriro begiratuko dut atal hau, eta erantzuten saiatuko naiz. Bueno, bateriak, pixkat baterien gorintzen gu, baina baterian inguruan orokorki esan da, bale? Gaur egun geroz eta tresna gehiago dauzkate bateriak, bai argazki kamarak, telefonoak, taladroak, eske edozein lanetarako makinak, gaur egun bateriarekin ere badaude. Bi aukerak izango dituzte kablearekin edo kablerik gabe. Kablerik gabe, kasu horretan, bateriaren bitartez. Vale. Eta pixkat, baterin gorintzen dugu orokorrean, eta, epatuko dugu gerago pixkat guzti hau. Orduan, sarrera moduan, gustatuko litzaizuke zure mugikorraren edo eramangarrien bateriak ahalik eta gehien irautea? Hainbat aholku eta zainketa emango dizkizugu bateriaren iraupena usatzeko, bale? Gomendio batzuk emango ditugu, ahal denean, bateriaren iraupen hori pixkat luzatu ahal izateko, bale? Hemen ez dago misterio handirik esan ezagun. Spoiler moduan, bateria gehiago gastatzen baldin badugu, lehenago bukatuko da. Gutxiago gastatzen baldin badugu, gehiago irango du bateriak. Hau kotxean bizkorra baldin bagoaz, gasolina lehenago bukatzen da, ezta? Eta poliki joan ezkero, kilometro gehiago egiteko aukera dugu. Nolabait gauza bera gertatzen da bateriekin. Bale? Zentzuzko gauza da. Bueno, gauza da, baterien munduan, baterian mota asko daude. Egindako materialak ez dira beti berdinak, eta gauz bat da egiten diren materialak, eta beste gauz bat izango litzateke bateriak kudeatzeko erabiltzen den sistema, bale? Bai bateriak eta bai bateriak kudeatzeko sistemak normal enpresak ez dute ezer esaten, ez dute informaziorik eman nahi, gehienez bateriak zen materialez osatua dagoen, baina oso orokorki esan da, bale? Ez dute esan nahi zenbat irauten duten bateriak, eta informazio asko ezkutatu egiten digute, zoritxarrez horrez ez dago beste aukerarik, bale? Bueno, kasu honetan esan ezagun 3 multzo orokor daudela, bale? Nikel kamiozko bateriak, edo NiCd, gero nikel metalhidrurozko bateriak, NiMH, eta litiozko edo litio-iozko bateriak, bale? Mobiletan eta erabiltzen diren bateriaiak normalean gaur egun dagoeneko litiozkoak izaten dira, baina pila rekargableak adibidez, kasu horretan, oraindik okerrez banago, NiCd eta NiMH-ko materialez osatua daude. Bakoitzak bere ezaugarriak dauzkate. Ez daukate danak ezaugarri berdinak, esatzen berrienak edo teknologikoki berrienak litiozko bateriak dira. Bale? Bueno, nikel kamiozko baterien inguruan hitz egiten hasiko naiz. Bateria hauek beti, bateri bat ikusten baldin baduzue, beti markatzen du normalean baterian bertan
paper batez inguratu dago, etiketa batez inguratu dago bateria, eta etiketa horretan osagaien materialak adierazten dira normalean. Vale? Adibidez, irudi horretan ikusten duguna zer da, Samsung dala nolabait bateria horren fabrikantea edo, vale? Eta, horrez da ondo ikusten, baina ezaugarri batzuk adierazten dizkigu, vale? Kaso hauetan, materiala normalen adierazten dugu, NICD edo NIMH edo L litiozkoa den edo ez, vale? Kaso honetan, nikel-kadmiozko bateriak nolabait teknologia aldetik lehenengoak izan ziren, bale? Gaur egungo pila asko, hori jazdia NICD, baizik eta NIMH usteia. Bale, baina hasieran NICD-ko materiak ziren. Eta kargatzeko garaian, kargadore guztiak ez zituzten pila berdinak kargatzen, bale? Batzuk bi motatakoak kargatzeko gai ziren, baina beste batzuk bakarrik mota batetakoak. Bateria guztiak ez dira kargatzen modu berean. Materialen arabera, ezaugarri ezberdina dauzkate eta kargatzeko sistema desberdina izan behar da, bale? Kasu honetan, nikel-kadmiozko bateria hauek, 1500 kargako muga hori zeukan, bale, edo daukate, eta horrek zer esan nahi du, 1500 karga egin eta gero, ez dute oso ondo funtzionatzen. Eta 1000 kargekin ere, hau da, 1500 karga horietan zehar ez dute beti berdin kargatzen. Bateria geroz eta gehiago kargatu, geroz eta gutxiago eroten joango du. Hau da, bateriak bizitza mugatu badaukate. Teknologia ez dauka zentzu horretan garrantzia, berdin dio zein teknologia erabili, dana daukate muga bat esan ezagun. Gero teknologiaren arabera, mugari luzeago edo motzago izango da, baina denek daukaten muga bat, ez da betirako gauza bat. Beraz, kotxe elektriko bat edo erosten baldin badugu, baterian kontua gauza oso garrantzitsua da, eta inork edo oso jende gutxi kontuan izaten duena, eta bateriak kotxek kasuan ez dira batere merkeak, bale? Baina, ez dugu horren inguruan hitz egingo gaurkoan. Gero, kasu honetan nikel-kadmiozko bateria hauek ere, oroimen efektua dukate. Honek zer esan nahi du? Bateriak kargatzeko garaian, ez baditugu karga osoak egiten, hau da, 100 ez bagara iristen, nolabait bateria ondatzen joaten gara. Horregatik, noizean behin gomendatzen da karga oso bat egitea da. 100 arte iristea kargatzeko momentuan. Hori, edozein motatako bateri izan ere, gomendatzen da 100an kargak egitea. Horrek esan nahi du ere, kargatzeko epea luzeagoa izango dela, baina, bateriarentzat hobea da. Gero, karga ahalmena ondatzea eta oso kutsatzaileak. Material hontako bateriak oso kutsatzaileak dira, eta kargatzen dugunean ahalmen hori desente galtzen joaten da. Geroz eta gehiago kargatu, edo geroz eta karga gehiago egin, geroz eta ahalmen gehiago galtzen doa bateria. Hasieran 4 ordu irauten baldin baditu, funtzionamenduan esan ezagun, geroz eta karga gehiago egin, geroz eta denbora gehiago galtzen dugu. Beraz, 4 ordukin hasiko ginateke, baina 1000 karga egin eta gero, egian 2 ordu bakarrik iraungo luke funtzionamenduan. Adibide gisa, ez dago, eman ditudan zenbaki horiek kasu honetan, ez daude oinarrituta inongo datutan. Ondoren ikusiko duguna zein da, nikel metal hidrurozko bateriak, NIMH, normalean adieratziko digu material honek. Kasu honetan, ja aurrez aipatu dugun nikel-kadmiozko bateriekiko aurrerapen badago.
Alde batetik, ez dira intoxikoak, materiala ere ez da berdina, bale? Nikelez osatuago, baina kadmioaren ordez metal hidruro erabiltzen da. Eta gero errendimenduatik bari, 30% hobetzen da, iraupena eta guzti hori hobetu egiten du material honekin, bale? Gaur egun mugikorreko baterietan ja ez da erabiltzen ez nikel kadmio eta ez da nikel metal hidruro. Normalean gehiengoak litiozkoak izaten dira, bale? Ez ditut modelo guztiak ezagutzen, ez ditut material guzti horiek begiratzen, baina normalean telefonoetan eta tabletetan litiozkoak erabiltzen dira. Eta gero, nikel metal hidruroko material hori beste ezaugarria zen da, ez dela nahikoa, gailu etengabe erabiltzeko, bale? Hori, bateria beste materialikiko texente hobetzen du, baina litioko bateriekin alderatzen bali megu, emaitza nahiko kaskarra izango litzateke, bale? Ez dute hainbeste irauten. Baina hau azkenean dana bezala teknologia aurrera egiten dago, hasiera baten nikel kadmioko bateriak zeuden, gero nikel metal hidruroa eta ondoren litiozkoak. Gaur egun beste material batzukenaz ikerketak egiten ari dira, adibidez sodioarekin eta beste material ezberdin batzuekin, bale? Beraz, hemendik urte batzuetara, ez dakigu zen materialekin egingo diren bateriak, baina beti lortu nahi dena baterien kasuan zer da. Bateriaren tamaina berdinean, gaitasun handiagoak izatea. Hau da, 4 ordurako energia izan ordez, 10 ordurako energia izatea, bale? Adibidez, portatil bat erosi ezkero, kasu askotan, bateriantan azaltzen digutena zer da. Bateria horrek zenbat zelda dauzkan. Geroz eta zelda gehiago, normalean horrek esan nahi du, geroz eta iraupen handiago izango duela. Gauza, portatil horretan, segun eta zer egiten dugun, energia horren kontsumo onditu edo txikitu egiten da. Normalean, geroz eta bateria geroz eta handiago baldin bada, geroz eta kontsumo altuagoa izango du normalean ekipoak, edo kontsumo altuagoa izateko aukera. Zen gauz bat da, kotxe batean 500 zaldi izatea eta beste gauz bat da 500 zaldi horiek erabiltzea. Kasu honetan gauza bera, telefono batean, portatil batean, edo zein tresnetan gauz bat da, bateriak gaitasun bat izatea, eta beste gauz bat da, edo telefonak gaitasun batzuk izatea, kontsumorako ere, potentzia alditik esan dezagun, eta beste gauz bat da, potentzia horren erabilpen osoa egitea, edo bakarrik horren zati bat. Hasieran aipatu den bezala, geroz eta kontsumo handiagoa egin, geroz eta iraupen motzago izango du bateriak. Geroz eta kontsumo baxua egin, bateriaren iraupenak luzatu egingo da. Hau da, zentzuzko gauza da, bale? Ez da nasan lan egin behar hori ulertzeko. Kezkarik ez daukazute, hori, dudaren bat edo alimakazute idatzi komentarioten atalean, bale? Litiozko baterietara pasako gara, gaur egun gehiengo tresnetan litiozko bateriak izaten dira. Beraien ezaugarriengatik batez ere, eta prezioengatik, kutsakortasunagatik eta denegatik, bale? Gaur egun erabiltzen dira bateriak gehienak litio-iozko bateriak dira, bale? LiIO uste izaten dela. Metal hidruroren ordez, bale? Hau, piletan baldin bada, pila rekargableak deitzen dianak, kasu horietan oraindik pilak ez dira litiozkoak okerrez banago, baizik eta nikel metal hidrurozkoak okerrez banago, bale? Gero, bateria hauen ezaugarri on bat zen da, karga aldetik, karga dezente jasatzen dituzte, hasiera batean nikel kadmiozko baterietan aipatzen baldin bagenuen 1500 karga onartzen zituztela, hauek askoz gehiago onartzen dute, bale? 3 eta 5 urte bitarteko balio bizitza edo ematen zaie, eta litiozko bateria hauetan
ezaugarrietako bat izaten da, bi fasetan banatzen dela karga. Fase azkarra eta fase motela. Ez dakit kasu honetan inoiz fijatu izan zareten, baina mugikorra kargatzen dugunean, esan etzagun epe osoa 2 ordu baldin badira, vale? Hau da, 1,15 batetik 100era kargatzeko esan dezagun 2 ordu behar dituela, vale? Ba, bueno, 2 ordu horietatik, lehenengo ordu eta erdian, 180ra iritsiko litzateke, vale? Eta azkeneko 120 hori, ba, beste erritmo batean kargatzen du, askoz motelagoa, vale? Haure, kotxe elektrikoekin eta kargatzeko ere gauza bera gertatzen da. Gauz bat da, kargatzen dugun tokia eman dezakeen karga segunduko, baina beste gauz bada kotxeak kargatzeko garaian, ehuneko egun hori ematen duen ehuneko egun hori denbora guztian kargatzen duen abioi horretan edo ez. Vale? Horregatik hasieran aipatu gauz bada bateria eta beste gauz bada bateria kargatzeko sistema. Orduan, bateria kargatzeko sistemak normalean 2 fasetan banatzen du prozesu hau, baina hau beti bezala oso enpresek ez dute hau zertarako aipatzen, ez dute informaziorik ematen edo oso gutxi, vale? Dana nahiko izkutuan dago. Beraz, ez dakigu oso ondo kargatzeko sistema horiek nola funtzionatzen duten, ez da bateriak ere. Baina, bueno, baterian orokorrean esan zagun dalan nahiko antzeko diala batzun eta beste batzun artean, zeren fabrikante aldetik oso gutxi dira, baina kargatzeko sistema ia, enpresek pixkat sistema propioak erabiltzen dituzte, eta hor bai daude desberdintasun handiak, bale? Bueno, kotxeekin ere, kargatzera jartzen dugunean kotxe elektriko bat, hasieran oso bizkor kargatuko du, eta bateria ja 180 edo dagoenean, abiadorari txikitu egiten du, bale? Hau egiten da azkenean edo egiten dute baterien bizitza hori pixkat luzatzeko. Bateria edo karga hori dana abiadura berdinean egingo bagenu, abiadura oso bizkorrean, bateriaren iraupena segurasko laburtu egingo litzateke horren iraupena, bale? Hau da, 5 urteko bateria izan ordez, 3 urteko bateri bat izatera pasako litzateke, bale? Bueno, garai batean, telefonoetan, irudian ikusten dugun moduan, bale? Alde batetik telefonok hau, bestetik bateria. Garai batean, telefonoak atzeko tapa kentzeko aukera eskaintzen zuten, eta bateria hori ikusten baldin badugu ez dula ondo kargatzen, bateria hori kendu eta berri bat jartzeko aukera geneukan, bale? Bateria erosi eta tapa kendu. Bateria zarra kendu eta berria jarri. Tapa berriro jarri eta listo, tanak konponduta. Gaur egun bateriak telefonoko plakara nolabait pegatuta datoz eta aldatu daitezke, bai, baina ja tresnak izan behar dira, bale? Zeren plakatik desestainatu egin behar dira, berria hartu eta berriro estainatu, eta bueno, hemen plakaren arabera eta agian material pixkat berezigoak behar izango lirateke, eta konto zibili behar da, zeren plakan zeo zer ondatzen baldin maizu, agur telefonoa, bale? Eta gaur egun telefono saltzaiek ez dute aukera ematen, edo fabrikantek ez dute aukera ematen bateria aldatzeko aukera ematen, bale? Badirudi Europako gobernutik, gaur uste okerrez banago ja onartu dute, lege bat, hemendik aurrera, telefono fabrikante guztiak kargatzeko sistema USB-C kable bitartez egin behar dute, bale? Modelo berriak argi dago, egoen orain arte nolabait sortu dituzten telefonoak ez, baina hemendik aurrera egiten dituzten telefono berriak USB-C bidez kargatu behar dira. Eta, hemen, adibidez, Applek orain arte bere kargadore propia edo bere sistema propia erabiltzen zuten, ez dakigu hemendik aurrera zer egingo duten, baina telefono berriak saldu nahi baldin badituzte,
USB-C bidez kargatu behar izango dira. Behintzat, Europan saldu nahi baldin badute. Bestela, ezingo dute saldu. Vale? Zentzu berean, Europako Batasunak aztertzen ari ziren, ez dakit azkenean nola geratu den gauza, baina aztertzen ari ziren baterien kontu hau, komentatzen ari nintzen kontu hau, berrira nolabait atzera bueltatzea hau da. Bateriak aldatzeko aukera hori ematea. Zeren gaur egun telefonoak agian duela urte batzuk bateria aldatzea zen nahikoa, memoria espazio gutxi geneukalako, edo telefonoaren nolabait gaitasunak ez zielako hainonak. Baina gaur egun telefonoak oso gaitasun handiak dauzkate, eta telefono aldatzeko arrazoi nagusina normalean bateriaren arazo izaten da. Vale? Bateria geroz eta gutxiago irauten du, lehen egunean behin edo bi egunez behin kargatzen baldin bagenuen, ja egunean behin edo bitan kargatzera pasatzen gara, eta lehen esan dudan beduan gaur egungo telefonoak ez daude pentsatuta bateria aldatzeko. Beraz, hainbeste hondakin elektroniko ez sortzeko, Europako Batasunak pentsatzen edo aztertzen ari ziren, berriro nolabait garai bateko sistemara bueltatzea bateriak aldatzeko aukera izateko, bale? Kargatzeko kablearekin egin duten moduan, bateriekin egiteko asmoa azaldute. Ez dakit gero zer egingo duten, baina asmo hori behintzat badaukate, bale? Bueno, orduan, pixkat zentzuzko aholkuak dira, baina aholkuak, bale? Sistemak, bai telefonoak eta loko gauzak, kargatzen ari direnean ez da komeni kargatzen den bitarten erabiltzea, bale? Zentzu horretan zergatik, arrazoi bat da, erabiltzen dugun, kargatzen dugunean, bateriare gastatzen ari gara. Beraz, baterientzat ere hori ez da, azkenean ez du inoiz karga bukatzen eta ez da ona, bale? Ez da ona. Gero, ez da ona gau osoa kargatzen uztea. Hemen ere, lehen esan duan moduan, ez dakigu hemen fabrikanteak ze bateriak kudeatzeko ze sistema erabiltzen duten. Kasu batzutan komentatzen da, egunekoen ere iztena automatikoki deskonektatzen da, eta ez du kargatzen jarraitzen. Baina beste kasu batzutan ez da horrela eta bateriak kargatzen jarraitzen du. Beraz, gomendioa, bai, kargatzen ez uztea, bazpare. Ez dakigu ze sistemak zehatz nola funtzionatzen duten, beraz, gomendio bezala, ez da gomendatzen gau oso bat kargatzen uztea. Gero, saiestu muturreko temperaturak, bale? Baterientzako berdin dio kotxeak, telefonoak, tabletak, portatilak, argazki kamaretako bateriak, edozein tresnetako bateriarentzat ez dira onak, ez temperatura altuak, ez da temperatura oso bajuak. Hotzekin bateriak lehenago deskargatzen dira. Adibidez, kotxen kasuan, Teslaren kasuan zehazki, beraiek zer egiten dute, bateria beti temperatura egoki batean mantendu behar dute. Hotza egiten duenean zer egiten dute, energia gehiago gastatzen dute temperaturari igotzeko, bateriaren temperatura berotzeko esan dezagun. Eta beroa egiten duenean, bateria hoztu egin behar da. Orduan ere, hortarako energia, beste sistema batzu daukate hozteko, baina hortarako ere energia gastatzen dute. Beraz, bai bero asko eta bai hotz asko ez dira bateria onak baterientzako. Beste arrazoi batzuk ere badaude, baina ez da ona, baterientzat. Eta kontuan izan, hotza egiten duenean, bateria lehenago deskargatuko dela. Gero, gailuak garbi edukitzea, bale? Horrek zer esan nahi du, kargatzeko konektore horiek garbi mantentzea. Ez da zegoela barruan zikinkeria edo hondartzako area edo sartzen uzten, ze gero kargatzeko kablea sartzen dugunean horrek arazak sortu ditzazke adibidez, bale? Beraz, lehen esan dut, zentzuzko aholku batzuk dira, bale?
Gero zorroekin ere, kontuz ibili behar da, zorroekin, pantaila zerraiatzeko, baina zorroetan ere hori ziginkeria gordetzen baldin bada, gero erresa da, mugikorreko mikroaren zulotik sartzea, edo kargatzeko konektorik sartzea, edo kaskoen jak konektaren zulo hortan ere sartzea, bale? Hautsa eta zikinkeria zulo guztitarik sartu daiteke, beraz, zorrekin ere kontu zilu behar da, zikinkeria barruan eta gordez adin. Bateriak ere, hori, gomendatzen da ez, guztiz deskargatzea, bale? Hemen daukagun telefonera bera, uneko 10 bat, edo uneko 15 edo 20 bat horringuruan daukagunean, normalean, telefonoak berak abisatzen dugu haizu, kontuz, minimoetan zaude, kargatu zazu bateria, bale? Litiozko bateriekin ez da gomendatzen. Nikel kadmioko bateriekin adibidez, okerrez banago, gomendatzen zen kargak guztiz edo alik eta gehien nolabait ustea, eta gero euneko 100 iritsi arte karga egitea, bale? Litiozko bateriekin ez da gomendatzen guztiz ustea, bale? Lehenago, usto horretik kargatzea gomendatzen da, hori bai. Beti, edozein bateria motarekin gomendatzen da, uneko 100ko kargak egitea, bale? Hau da, betetzea. Kotxetan zer gertatzen da, adibidez, gaur egun, jende askok esatu noa, ez dago arazorik kargatzen duzu, geldialde bat egiten duzu kargatzeko, ordu erdi, bateria uneko 80ra edo iristen da, eta bidearekin jarretzen zu, oso ondo. Hori da modurik erosoena, baina bateriarentzat ez da modurik onena. Lehen esan dugu bateriak kargatzeko, 2 fasetan kargatzen dira normalean litiozko bateria hauek, lehenengo fase batean abiadura handian kargatzen dira, bigarrengo fase batean abiadura motelagoan kargatzen dira. Kasu horretan, lehenengo fase horretan oso bizkor kargatzen du, uneko 80 bat arte edo, eta gero ja, erritmori moteldu egiten da. Beraz, ez da gomendatzen. Eta gero, lehen aipatu duguna, gailuak kargatzen diren bitartean ez erabiltzea gomendatzen da. Egin daiteke, baina ez da gomendatzen. Zainketa batzuk edo kontuan izan barreko beste gauzatzu, distirak doitzen, beharrezkoa jakinarazpenak aktibatzen, wifi datuak baino lehen erabiliz, kokapena, wifi, bluetooth, desaktibatzen, zentzuzko gauza bat. Zer da, hau da, erabiltzen ez dugun sistemak ez ditzagun aktibatuta eraman. Ze horrek bateria kontsumituko digu eta horrek baterien iraupena laburtu egingo digu. Beraz, Wi-Fi adibidez kalean baldin bagaude, normalean Wi-Fi kalean ez dugu izango. Beraz, Wi-Fi kendu eta etxera edo taberna batean edo hotelean edo horrelako toki batean Wi-Fi dagoela dakigunean, Wi-Fi aktibatu, Wi-Fi-ra konektatu eta erabili. Baina erabiltzen ez dugun bitartean kendu. Gauza bera, Bluetooth, kokapena edo GPS-ko ubikazioko zerbitzua eta beste hainbat zerbitzu. Hemen, aparatuaren arabera, zerbitzu ezberdinak izango ditu eta zerbitzu horiek ez baditugu erabili behar, gomendioa zen da, kendu, itzali, eta behar ditugunean, piztu. Zentzu horretan, bateria asko aurreztuko dugu, asko. Kasuaren arabera argi dago, baina kasu batzuetan aldea oso handia da. Eta horrek karriko du bateria egunean behin kargatu ordez, agian 2 egunez behin kargatzea. Hau da, egun bat gehiagoko iraupena izatea. Kasuaren arabera. Kasu batzuetan askoz gehiago, kasu batzuetan antzera. Zentzuzko gomendioak dira. Gauza bera, aplikazioak bigarren planoekin, vibrazio moduak, volumena, eguneratze automatikoak,
edo energia aurrezteko modua aktibatzea, bale? Zentzuzko gauzak dira. Aplikazioak irikitzen ditugu telefonoan eta erabiltzen ez ditugunean ixten ditugu, ba ez baditugu ixten, atzekaldetik nolabait funtzionatzen jarraitzen dute, mezuak konprobatzen, eta beraz, energia gastatzen dute. Itxita baldin badaude, guztiz itxita, ez dute konprobazioak ere egiten, eta energia gutxiago kontsumitzen du terminalak, bale, edo telefonoak. Gauza berdina vibrazioarekin, soinua, bale, soinua atope baldin badukagu, ba, energia gehiago kontsumitu du. Bajo baldin badukagu, ba, energia gutxiago. Gauza bera, pantailaren argitasunarekin, ez dugu hemen jarri, baina pantailaren argitasunarekin ere gauza bera gertatzen da. Pantailaren argitasuna topera baldin baukagu, askoz energia gehiago kontsumitzen du, bajoago izan ezkeo baino. Vale? Kasu horretan ere zer gomendatzen dut nik kasu horietan, brilla automatiko deitzen dena, argitasun automatikoa jartzea. Horrekin telefonoak egiten duena izaten da, inguruan dagoen argitasuna detektatzen du eta argitasun horren arabera berak pantailaren argitasuna igo edo jaitsi egingo du. Modu horretan ere, energia aurreztu egingo dugu. Vale? Hau da, hemen aipatu ditugun gauza hauek dira energia aurrezteko. Gastatzen ez dugun energia, aurreztutako energia da. Vale? Energia aurrezten baldin badugu, gutxigo kargatu beharra izango dugu, eta gutxigo kargatzen baldin badugu, bateriaren iraupena luzatu egingo da. Vale? Zentzuzko gauza bada. Beraz, labur bilduz, behar bezala erabilezkero, luzatu egin dezakegu bateriaren bizitza, bale? Berdin dio telefono bat, kotxe bat, portatil bat, edozein bateria, azkenean orokorren hitz egin da, struktura berdin haukate, bale? Zentzu berdin erabiltzen dute. Gero, bateria uneko eunea kargatzea eta bateria agortzen ustea kargatzeko, bale? Ez utzi zerora iriste bateriak, bale? Baina gomendatzen da, bateria uneko 50 dagoenean ez zazu kargatu. Itxaron zazu bateria uneko 15 batea izatea eta orduan kargatu, bale? Tarte hori aprobetxatzeko. Ze azkenean bateriak geroz eta gehiago kargatu, geroz eta bizkorrago agortuko da bere epea, bale? Zikloak finitoak dira. Hau da, muga bat daukate eta zikloiek egindakoan bateriak beraien gaitasunak asko txikitzen dira, bale? Beraz, geroz eta gehiago luzatu beraien bizitza, hobeto. Ez dugu gaur egungo egoerarekin, ez dugu telefono berri bat erosi behar izango. 2 urteetan edo 3 urteetan nolabait erabilpen on bat egin ezkero bestela, agian urte batean telefono berri dut izan beharko genuke bateria ja kao daukagolako, bale? Eta gero hori ere jatorrizko kargailuak erabili, bale? Naiz eta elektronika munduan dana nahiko antzeko izan, ez da beti berdina, eta hemen kontu zibili behar da erabiltzen ditugun kargadorekin. Gauz bada kablea eta beste gauz bada transformadorea, bale? Entxufatzen dugun aparatori transformadorera, eta hori, behintzet, jatorrizkoa erabiltzea gomendatzen da, bale? Arazoak saihesteko. Ez daukaz zergatik zer gertatu behar, baina gertatu ezkero, arrazoi bat izan daiteke jatorrizko kargailua ez erabiltzea. Bueno, mila esker gaurko hitzaldian hemen egotegatik, ez dakit zalantzarik daukazuen, ez duzu ezer idatzi, dudaren bat izan ezkero idatzi mesedez. Eta, hurrengo hitzaldetan hurrengo hitzaldiak ikustera animatzen zaituztet, hurrengo hitzaldiak badakizue astero izaten dugula hitzaldi bat, hurrengo astean ibilaldetarako aplikazioak dira, gero arazo wifiarekin, eta gero doako edizio programak, bai audio, bideo eta irudientzat. Madurarik ez bakazue, hurrengo hitzaldi baten ikusiko gara, eta ze dudarik ez daukazute, mila eskerreneko gaurkoan hemen egotegatik, eta hurrengo hitzaldi batean elkar ikustea espero dugu.
Mi esker eta nahi izan ezkero ere badakizu edozen momentutan, edozen hitzaldi ikus dezakezu, aurreko astetako edo aurreko hilabetetako hitzaldiak ere, Kazetaguneko YouTubeko kanalean, eskuragarri dauzkazu, bale? Mi esker eta hurrengora arte.